Jon, Olapotoko parken gaude eta zer entzun eta zer ikusia badago hemen. Oñatiko naturzaliak daramagu hilabete batzuk parke honen inguruan San Martin, Santa Lucia eta Olapoto, hemen gauz Olapoton borrein azterketa egiten. Eta agitz inventario txiki bat egiten, eta landarekin ja 100 espezietik gora goiaz. Ez bai, zuaitza, zuaiskak eta lorak eta belarkariak. Hau, aritza dugu. Bai, hori da. Ikusten duzu aritz bat, azala nola dokan latza, hau ondio gaztexiagoa da, denporakin latzagoa ingo zaio. Aritzak zerrekitu goitibera baldin badauzka, vertikalak, horizontalak dituena hau? Hauek izarbola bada, marrak horizontalak. Azala leuna dauka, baina gero marra horizontala dauzka, eta urrunetik desbertatzen da izarbola. Eta orduan, oin etorri gara basora, lehen aipatutako animaliak ikusten ditugun. Hegaztiak, narrastiak, ugaztunak, baina egunez badauz beste hegazti batzuk, adibidez, zer egiten dago okilak? Elurra zulatu, itxeko etxiak eta hola. Eta gu, talde bateri ipinotzu izena, ezta? Zela deitzen dugu taldea? Azeria. Bergarako azeriak. Bai. Hori da, ze txintxo dauden. Formal, eta asko dakizei gainera. Lehen bakoitzak aurkezpena egiten askotan, esan dugu basoko animali baten izena eta pilo bat irten dira. Disfrutatu, bai naturaz, egin dezakeu kirola, irakurri, paseatu. Ahaztu zaizu bat, bikotentzako oso leku erromantikoa da, hau ere? Bai, batez be San Martine beti uki du fama, bai. Gure gazte denporatan, bentsete jente area juten zen, eta gaur egun ere Santa Luziara jente asko juten da, baina ja kotxean, gure garaian oinez etortzen ginen. San Martinerako bidean, basotik atera gara, hau da parajea, Jon. Hor ikusten duguna da miru baltza, hau patrullatzen nahi da janari bila. Baserritarrak eta belarra mozten dutenean, segidan agertzen dira miru hauek, miru beltza hauek, eta topatzen nahi dira sugandila bat, zirauna bat, txixara, kalarduak, edo zen gauza, jateko eta bere txitoek umei eramateko. Eta oso tipikoa da, belarra mozten denean miruak, miru baltzak kasu honetan, miru gorrixa agertzea. Zuk zerrak batu duzu? Txitsarak, somorruak eta perretxikoak. Kalarduak, eusanguak. Oso polita armi armatxera eramateko? Jon, eta San Martingo parke honetan ere badauzkazu hemen informazio panel hauek jarrita. Bai, jarri berri ditugu, eta hau da jarri dugun ederrenetaikoa. Eta, pazientzia pixka batekin animali guzti hauek hemen aurkitu daitezke. Oso ondo, Jon. Hemendik Oñatiko San Martin parke honetatikan, Agustin Esnarro eta Jon, Euskal Herria zuzenean.